Aste honetan lurrera begira jarri gara. Hasteko, Euskal Kostaldeko estuarioetako mikroorganismoen katalogo genetikoa osatu dute Aztiko ikertzaileek. 108 milioi gene eta 471 mikroorganismoen kode genetikoa identifikatu dute. Tartean daude bakterioak, virusak, eukariotoak eta baita arkeoak ere. Katalogo hau izan da, giza presioak eragiten dituen aldaketak identifikatu ahal izango dituzte eta baita ere hobeto ezagutuko dute ekosistema eta ze dinamikak dauden haien artean. Horrez gain, eta geologia aspergarria dela uste dutenentzat, jakin dute barrikan glaziar bat egon zela Kretazeoan. Orain arte uste zuten Kretazeoan lurra super berotegi egoeran zegoela, baina barrikako aztarna horiek garbi erakusten dute, han glaziar bat zegoela eta gainera mendeetan eta mendeetan izebergak askatzen zirela. Honek ekarriko du, eredu paleoklimatikoak berriro aztertzea eta berriro egin beharra, beraz badute lan pixkat. Eta bestetik, Eurasiako plakak eta Iberiar penintxulakoak talka egitean nola deformatzen diren eta ze mugimendu dauden aztertuta ikusi dute Iberiar penintxula erlojuaren orratzen norabidean biratzen ari dela. Horrez gain, honek lagunduko du jakiteko nun dauden faiak eta beraz lurrikaren arriskuak eta nun egon daitezken aurreikusteko lagungarria izango da. Hau guztia eta gehiago, zientzia.eus atarian.